Hendaiako eskola batean ohiko komun guztiak kendu eta soilik komun lehorra jarri dituzte, alegia urik erabiltzen ez dituztenak. Helburua ingurugiroa zaintzea, ur edangarria xautzea ekiditea eta gure pixa eta golotza berrerabiltzea. Eta Sanotze enpresa berria ere ezagutu behar dugu gaurko saioan, Mairu Zarralde Bidartarra animalia kaltegarriekin ari da lanean. Berarekin ibili gara etxez etxe bere ekimena ezagutzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok eta honen guztiaren xetasunak ezagutu nahi badituzue, geratu hemen gurekin iparraldearen orena saioan, baina lehenik Valentziako Uholden kaltetuekin elkartasuna aipagai. Ongi etorri. Valentziako Uholde eta hondamendiarekin elkartasuna baita ere Ipar Euskal Herrian. Aste hontan hainbat bilketa egin dira tartean, Biarritzen, Bidarten, Getarin edota Baionan. Ostean, kamioietan eramanen dute bildutako laguntza guztia Valentziara zuzenean. Iraungitzen ez den janaria eta ura ere bildu dituzte besteak beste, eta ostiraluntan aterako da guztia Valentziara bidean. Hendaiako herriko etxeak eta San Vincent eskolak pixa laborantzako ongarri gisa erabiltzeko esperimentazio bat aurkeztu dute. Hain justu, bertako eskolan, komun lehorrak jartzeaz gain, sistema zirkular baten bidez gure hondakinak baliabide bilakatzeko proiektu oso bat landu dute. Hendaiako eskola batean ohiko komun guztiak kendu eta soilik komun lehorrak jarri dituzte, alegia urik erabiltzen ez dituzten komunak. Ahalik eta ur gutxien erabili eta inguru giroa zaintzeko xedez. Ideia innovadore bat bezala ikusi dugu eta ingurumenaren errespetua erakusten dugu hori egiten. Ja ez daude ureko komunak, bakarrik lehorra. Konposta egiteko eta gero alimentatzeko eta hori. Ja ez dago sailik da, komun normal bat bezala, da sartzen zera eta berdina da. Bakarrik aldatzen da, gero nola tratatzen da gure kaka eta gure pixa. Hendaiako San Vincent eskolan martxotik ikaslek komun lehorrak baino ez dituzte. Hasieran arraro egin zitzaien arren, bere ala ohitu zirela kontatu digute. Hasieran pixka arraroa, baina gero ja akustumbratu gara eta. Estapenean zerbait berria, baina gero junginen ezagutzen eta azkenean oso ideia ona iruditu zait. Pixa egiteko komuna eta kaka egitekoa ezberdinduta daude. Azken honetan esaterako azpialdeko zulo batera erortzen da. Eta ostean, bai gorotza, bai pixa eta baita odola ere berrerabili egiten dira. Eta beraz, odol hori ere oso gaina proteina asko dauka, orduan oso ona da ongarri egiteko. Orduan kaka guztia biltegi batean biltzen da, demorarekin lehortzen da, ura galtzen du, eta betetzen denean, pentsatzen dugu hemendik 3 urtera, etorriko da kami bat, ustuko du eta ongarri egingo dute horrekin. Frantziako hainbat eskolek jada komun lehorrak jarri dituzten arren, zentro hau izanen da lehena guztia berrerabiltzea erabaki eta horretarako baliabideak jarri dituena. Mantenimendu lanarekin batera eta batez ere sentsibilizazio lanari esker. Pixa guztia erabilgarria da eta erabiliko da. Hendaiako eta Biriatuko herriko etxeak oso interesatuak daude, eta Senpereko San Kristof Liceo Agrikola ere bai. Eskola batean jende pilo bat dago eta denok erabiltzen badute komun lehorrak azkenean ura pila bat ekonomizatzen dago. Izan ere, komun lehorrak jartzeko erabakia proiektu orokorrago baten baitan sartzen da. San Vincent eskolako lehentasuna baita ingurumen heziketa eta mugikortasuna txirrindan egitea ere sustatzen da besteak beste. Transmititu nahi genien ideia da, gu ere zerbait egin dezakegu tokiko eskalan bai, eta beraz gauzana piloa jarri dugu martxan, besteak beste komunak, baina ikusten duzuenez hemen badaude bizikleta piloa, batzuk ikasleenak, beste batzuk gureak. Hemendik hurbil egiten ditugu desplazamentu guztiak bizikletaz egiten ditugu. Bilan oso positiboa egiten dute momentuz eta keinu txikien bidez ere gizartea eralda daitekeela erakutsi. Mairu Zarralde Bidartarrak Sanotze enpresa sortu berri du. Duela urte erdi inguru abiarazi du bere bidea. Sanotze enpresan egiten dudana dira animale kaltegarriak, izan dira arratoi, eltzo edo listor asiatiko eta europar eta baita lestafinak.
labe zonborroak baita ere egiten ditut. Bai, bada beharra, bereziki dira jadanik enpresa batzu, baina ez direnak oso ongi bildi, bezero batzuekin, eta ondorioz ni biltzen naiz orain horien tokia hartzen. Gehien nik izan dituan eskaerak, izan dira gehien bat arratoien zat, zen aski berandu hasi naiz lanean, abuztu astapenean denbora osoz hasi naiz, eta ia listuren garaia pizka pasatu zen. Gelitzen dira oraindik kabi batzu, baina sasoi gehiengoa ja pasatua da. Eta orain ari naiz oraindik pizkat eltzuekin, baina gehien bat ajatoi eta labe zonborroekin. Eta hor ikusten da, hemen ez dela deusiana izan, ondorioz utziko dugu denbora gehiago, eran pizkanaka sartzen diren, pozo nahi ateko. Ideia hori sortu zait duela urte terdi pasa, kamioi gidari nintzelarik eta aski nuen lan hortaz, ondorioz beste zerbait egiteko gogoarekin ibili naiz sekatzen, eta ikusi nituen YouTubeen lan hortan ibiltzen den beste baten bideoak, eta ondorioz gogoa eman zidan eta formakuntza kasi nituen. Hemen dugu urzikinen tapa, eta hemen burdin ari horren gainean bazen pozoina, eta ia ikusten da iana izan dela. Ondorioz hor, badira agatoiak edo saguak hemendik pasten, eta ja garbiketa bat egina izan da. Aldiz, atzeko plakan, hemen euritako urren plaka hortan, hemen ikusten da ez dela iana izan. Urak du justu pizka bat xehatu, baina hemen segurik ez da. Bere lana herriz herri eta etxez etxe egiten du, gehien bat Ipar Euskal Herrian. Izan badila Donapaleutik kostaldera arte. Landesetan ez sobera oraindik, eta ni Euskal enpresa naizenez, nahi nuke gehien bat hemen ibili. Hala ere, bere geltoki eta lan bakoitzak badu bere berezitasuna. Listor asiatiko eta europarentzat bada modu nagusiena da per metrin deitzen den produktuarekin, hautz zuri bada, kabi barnean ematen dena, eta horren bitartez pozo intzen dira eta gero hiltzen dira. Lestafinak egiteko da listorren prozesu berdina. Hautz zuri hori per metrin ematen zaie edo kabian edo haien gainean eta hiltzen dira. Eltxoekin ere geroz eta lan gehiago egiten du, tigre eltxoa asko areagotu bai da, eta honen aurrean ere hainbat alternatiba eskaintzen ditu, feromona eta gas bidez eizatzen dituena, edo baita txikiagoa ere, momentu konkretuetan uxatzeko balio duena, adibidez, kanpo aldean afaldu nahi badugu. Eta gero hemen barnean ikusten da argi gorritxo bat pizten dena, hori da erresistentzia bat. Horrek frogatzen du butana ari dela erretzen, eta butana errez, hau berotzen da eta hau bajeatzen da. Eta ez da segiduan ibiltzen, baina 5 minutaren buruko hasten darik ongi bajeatzen, ondorioz eltxoak usatzen dira. Handiagoak diren animaliekin ere egiten du lan. Bereziki baserrien inguruan eta oian inguruetan etxe bizitzak oianetik hurbil direlaik, izaten dituzte azeriekin edo azkonarrekin arazoak, ondorioz trampa horiek emateak, kaiola lodi horiek. Orduan hemen azeriari adibidez ematen zaio agoltze bat edo sagarzatzi bat edo matxidora. Hortik sartzerakoan, janari harrapatzeko momentuan, hankarekin hori unkitzen duelarik, kaiola izten da. Eta animalea harrapatu da. Eta harrapatzailea harrapatu edo berekin harremanetan sartzeko. Orduan badut nire internet sitioa, sanotze deitzen dena, Googleen atxematen dena. Badut ere nire zenbaki profesionala. Sanotze enpresa berria beraz, animali kaltegarriei aurre egin eta bizi erosoago baten mesedetan. Marta Torreia eta Elena Ros katalandar kantariek osatzen duten Tartar Elena proiektua 2016an sortu zen. Ahotsean oinarrituak diren errepertorio desberdinak a capella lantzen dituzte ikutu elektroniko batzu txertatuz. Mediterranear herrialde desberdinetako hizkuntza, doinu eta tradizioak molde berritzaile batean kantatzen dituzte. Esperimentazioa bikotearen oinarria da, sinpletasunean, konplexitatea eta elementu gutxirekin adierazpen maksimoa xekatuz. Ikus-entzuleok asteburuan saran Ipuran hitzorduaren baitan eskaini zuten kontzertuko irudiekin doakizue gure gaurko agurra. Arratsalde on izan eta nahi baduzue bihar arte.